El gran conflicto era si había que hacer un festival popular o un festival glamuroso. Si había que venir bien vestido, de gala o descamisado. Y era imposible ponerse de acuerdo con todos. El Victoria Eugenia era elitista, ¿no? Y algún día organizamos una sesión golfa. Y la verdad es que fue una sensación de decir, qué maravilla, este cine lo estamos llenando de gente joven, algunos llamaban piercing ya. Y aquello se llenó de gente que por primera vez en su vida estaba en patio de butacas y viendo una película para ellos. Siempre había sido querido el festival, pero yo recuerdo en sus primeras ediciones que se veía un poco como lo que era, ¿no? Como una iniciativa de, no sé, de la Asociación de Comerciantes para fomentar el turismo, pero realmente la comunión público-festival yo creo que da un salto muy importante con la idea del velódromo y a partir de ahí ha ido a más y a más. Se propuso ese eslogan de todos al cine, de Noc Cinemarà. Que cada espectador encuentre su película, es decir, que encontraran algo suyo o algo que les interesara en el festival. Porque ese era realmente el objetivo, conquistar a la ciudad. Sin la ciudad a favor del festival no se podía seguir avanzando, ¿no? En los inicios del cine vasco, de un cine que tuvo continuidad y tiene, y creó un equipo de gentes que hoy día pues sí, continúan ahí formados ya y trabajando. Lehiaketa da eskaparate bat. Zure produzioa denon artean edo denon aurrean azaltzeko. Niretzako hau da importanteena. Zuekin guztiokin, con todos ustedes, Cayetana Guillén Cuervo y Loreto Mauleón. Gabón, buenas noches. Ongi etorri, welcome. Bienvenidas y bienvenidos. Donostiako Zinemaldia, 77. edizio honetara. El Festival de Cine de San Sebastián... Donostiako Zinemaldia, lehen mailako kultur ekitaldi bada, eta konplexorik gabe, errebindikatu nahi du zinemak ikustea, eta plan hori, berbada, demoderituko zaio publiko bati, galtzerari gara, aretoetara joateko ohitura, zinema ikusteko modu berezi gisa. Inoiz baino gehiago ikusten da, baina ez modu egokian, gero eta komplikatuago zaigu. Hain gauza simple batez gozatzea horrelako leku batean, zoragarria da horrelako areto batean, zinemaz gozatzea, eta gainerakoekin partekatzea. Plazer hori bere bizikoa da, neurtezina izugarria. Hemen bildu izana horren adierazgarria da. Auditoriuma gainezka, gaur gauean zinemaz betetako 9 egun abiaraziko ditugula ospatzen. Egun hauetan zinema asko ikusiko dugu, baina inoiz ez da nahikoa izango arte bizionekin gozatzen dakitenentzat. Aldatu egiten dira. Gaur egun, estreinoko pelikulak mugikorrean, tabletetan edo zuzenean telebistan ikusten ditugu. Horrela irudiak irensten ditugu, adi gaude beti gure pantailetara aldi berean. Aplikazioak, sare sozialak, deigalduak, ematen du ezin dugula kontzentratu eta historiaren aurrean adi egotea, emozioaren aurrean adi egotea. Bai, zinemareto bateko eserlekuan esertzeak eskatzen duen errituala eta proiektore baten argiak gu hipnotizatzea jada errebeldia hutsa da. Gehiagizko informazioaren aurrean, berehalakotasuna eta arreta faltaren aurrean film batez gozatzea errealitatetik at benetako luxua da. Film bat kontzentratuta ikustea errespetu bada sortzaileen aurrean. Bilatu baitute bere lanekin gurekin konektatzea. Zuekin publikoarekin errespetua hori hitz polita ez da. Horregatik Donostiakoa zinemaldi bereziki beharrezkoa da. 9 egungo baikara film desberdinak ikusten zinema areto batean. 200 film baino gehiago. Topaketak, mahai inguruak, prentsaurrekoak, atzera begirakoak, festaren bat, edo beste, noski, eta nazioarteko artisten bisitaldiak. Gurekin izango ditugu, besteak beste, Tim Roth, Kristen Stewart, Donald Sutherland, Penélope Cruz, Costa Gabras, Eva Green, Juliette Binoche,
Javier Bardem, Ricardo Darín, Valeria Golino, Letitia Casta eta Gael García Bernal, barkatu. Bide batez, Radio Televisión Española eta Euskal Irrati Telebista eta Zinemaldiaren webgunetik zuzenean gu ikusten eta sare sozialen bitartez jarraitzen ari zaizkigunak agurtu nahi ditugu. Eta tablet batetik edo mugikor batetik ikusten gaitu zuen guztiok, mesedez ez ireki leio gehiago eta adi egon urrengo minutuetan ze oso gauza ederrak ikusiko dituzu eta kursaleko publikoari mesedez itzali mugikorra. Itzali ordu batzuz besterik ez bada ere edo bihar arte ez zaizu ezer pasatuko. Ez zaizu ezer pasatuko esan duguna gozatu dezagun zinemaren erritualaz. Ospakizunaz akelarreaz. Aurrerapen txiki bat besterik ez dugu ikusi. Zain dugun guzti horren aurrerapen txiki bat, zinemari eta zentumeri emana. Edizio hau ezingo litzateke egin erakundeen laguntzari gabe Donostiako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko Kultura Ministerioa. Eta ezin ditugu ahaztu babesle ofizialak, Radio Televisión Española eta Movistar. Eta baita kolaboratzaile ofizialak ere, Audi, Kutxabank eta Amenabar. Eskerrik asko. Ohikoa denez, nazioarteko kritikari eta kazetari ospetsuek osatutako epaimahai batek joan den urteko filmarik onena hautatu dute. Urtero ematen dugu FIPREStiren saria. Eta epaimahaiak esan dudanez joan den urteko filmarik onena hautatu du. Horretarako ogibidearen armarik onena erabili dute. Irizpidea. Kritikaria izatea ogibide gisa ez da soilik izartxoekin puntuak ematea interneteko film bati. Eskatzen du etengabe ikastea eta analisirako gaitasuna izatea. Horrela, hobeto gozatuko dugu film batez eta bere irakurketez. Kritikariaren ogibideak zinema eta bere historia aberasten du. Sari hau emateko, Marta Armengou daukagu gurekin. Aktek, kritika eta idazketa zinematografikoaren Kataluniako elkarteko presidente eta kritikaria. Gabon, buenas noches, bona nit. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditut, FIPREStiren izenean, Donostiako zinemaldiari ematen dion aukera sari hain garrantzitsua emateko. 618 kritikarik eta kazetarik mundu osoan bozka eman dute joan den urteko filmarik onena hautatzeko. Alfonso Cuaronek Veneziako Lehoia irabazi zuenean Roma filmarekin, sari askoren hasiera besterik etzen izan, saria jasotzean esan zuen Libori egiten zion opari bat zela. Libo zen bere zaintzailea umetan zaintzen zuena eta bere filmaren inspirazio iturri izan zena. Roma maitasun gutun bazen berarentzat bere familiari eta bere herrialdeari eskenia. Ni ez dut ezagutzen beste inor hain kritikariak baino zinema maite dutenik, beraz maitasun gutun hau eta Romari eman diogu Alfonso Cuaronen zinema eta film bikainoni.
saria jasotzen du Gabriela Rodríguez ekoizleak. Eskerrik asko bihotzez, ore handia da gaur gauean hemen egotea, Donostiako zinemaldian, eskerrak kritikariei, jakina, aitorpen handia hau eman digutelako, babestu gaituztelako, Romak izan duen bide luze honetan, estrenatu genuenetik, ore handia da sari hau jasotzea, onartu egiten dut Alfonso Cuaronen izenean, produkzio osoaren izenean, Roma izan da egundoko filman, niretzat pertsonalki, eta esperientzia bakarra, aparta, eta konektatu egin du publikoarekin mundu osoan. Eta baita ere mugak gainditu ditu, eta askoz ere urrunago iritsi da. Eta Netflixei esker ere lortu dugu mugimendu sozialekin bat egitea, eta etxeetako langile laguntzea, eta indigenoen kausan ere laguntzea. Gure kasuan, Romak eman digu aukera, filma, aretoetatik urrunago emateko, eta munduan banatzeko. Eskerrik asko bihotzez, gure lana aitortzeagatik. Zinemaldiak betidanik islatu du bere programazio zabalean zinema ulertzeko modu ugariak. Sentiberatasun horri esker, zinemaldiak genero guztietako zinemari ireki dizkio ateak beti. Me encanta que es que pegarme esta panzada de películas, atiborrarme de películas todas distintas, que si no, no las vería seguro. Y es la oportunidad de poder ver cine de verdad. El ambientillo. Sí, se respira muy buen ambiente y muy buen rollo en todas partes. Es un ritual total. Nosotros quedamos varias amigas, haces comentarios de la película anterior. Disfruto de que vengan los directores, que haya debates. Zinemareto batean pelikulak ikustea halako elkartasun bat sortzen du eta nolabait nahiko tribala da, Para mí es una experiencia religiosa, digamos, como decía la canción, ¿no? Llevamos ya unos cuantos años en los que hay bastante cine de género en el Zinemaldi y la verdad es que se agradece. Zinea berez generoz beteta dago. Orduan horregatik, azkenaldian gehiago egotea, nik uste dut azkenaldian konturatu gerala generoak baita ere zinematografikoak direla. De alguna manera nos estamos olvidando de que el cine de autor es el bueno y el cine de género es la purria, ¿no? Pues ya ahora parece que se está teniendo en cuenta que el cine de género se hace en maravillas. I think it's a good way to select different kinds of movies every year. Generozko zinema edukitzeak nik uste dut laguntzen duela zabaltzea publikoarentzat. A un público quizás que le cuesta más acercarse a ese cine de autor más característico de los festivales. El cine de género es aquel cine que tiene una serie de estándares, de premisas, en base a las cuales el autor desarrolla la historia que él quiere contar. Que parece que están hablando de cosas que no son reales y en realidad están hablando de nosotros mismos y de situaciones que estamos viendo todos los días. Hasieran zan nolabait jende batzuentzat, ikusle batzuentzat bakarrikan. Baina ikusi da edozein zuzendarik, edozein aktorek baita ere genero horietan sartu dezakela bere burua. No deja de ser un vehículo para contarte lo que el autor quiere contar. En todos los géneros se hace buen cine, con lo cual cerrarte a uno de ellos es perderse grandes películas. Básicamente terror fantástico. Ciencia ficción. Beldurrezko generoa gustatzen zait. Arraroak. Los géneros que más se me atragantan son los dramas. El cine social es el que más me gusta. Komedia bereziki bai. Terrorea eta pornoa baita. Gaur gauean arreta berezia emango diogu genero zinemari. Etiketa bat azken batean, harekin jolasteko aukera ematen duena.
Eta zinemaldiko zati funtsezko batek esan du publikoak. Publikorik gabe ez dagoke zinemaldirik. Egia esan ez litzateke ezer egunero betetzen baitu Kursaalagoraino, antzoki printzipala, Vitoria Eugenia eta Bakalera, Printzipe Zinemak eta gainerako guneak prestatuta horretarako. Haiei zuei guztioi bihotzez eskerrik asko publikoari horregoteagatik. Ay, Dios mío, que se ha esclafado. ¿Todo bien? So what happens next? What do we do next? You two can't make movies together anymore. No sharing ideas. Moi, je vous le démonte la gueule. Komediak, bai jaun-andreak divertitzen gaituzten komediak edo irribarra izozten digutenak. Uste baino gehiago kontatzen dutenak, bat baino gehiago izango dugu aurten. Hain zuzen ere, horri buruz itzingo digute gure hurrengo gonbidatuak asko dakite horri buruz, Javier Calvo eta Javier Ambrosi. Filmak ustez errezak eszena astezinak kontatzen dituztenak. Komedia gure zinemaren historioa dira eta gainera oso ondo pasatzen dugu komediekin. Batzuk oso onak dira eta ematen du erreza dela irribarre egitea, baina egia esan ez da batere erreza. Izan ere ez dago grazia egiten ez duen komedia bat baino gauza tragikoa horik. Denok gogoratzen gara nola lehertzen ginen barrez eszena askorekin, baina hala ere batzuk ez dute oraindik generoa serio hartu nahi. Humore beltza, esperpentoa, satira, parodia dira gure komedioaren ezaugarri nagusiak. Inoiz modaz pasatzen ez den generoa, baina ispilu desitxuratu badena eta nor garen erakusten dikutenak eta modurik egokienean egiten du humorearen bitartez. ¿Quién fue el delantero centro que marcó el primer gol oficial en el antiguo campo del Club Ciclista de San Sebastián cuando se inauguró? Yo, Anselmo Oñate, Pichirri, en 1915, y de penalti. ¿Usted las conoce? Yo sí. Serán unas pelanduscas. ¿Tienen ustedes bañadores como este? Aquí no vendemos estas cosas. Esto vete a buscarlo a Madrid. Moderna para unas cosas, muy antigua para otras. Ahí lo tiene. ¿Te has perdido la cabeza? La cabeza la va a perder tú de la hostia de que bebete. ¡Alto me casco en Soria la bolsa la vida! ¿Tú sabes el verdadero problema de este país? Que la gente no folla. ¿Nos hacemos unas pajillas? Así que usted políticamente no está comprometido. Apolítico, total, de derechas, como mi padre. Eres un facho. La cárcel es el mejor sitio para hacer negocios. Antes con Franco se iba a las cacerías y ahora se aprovecha el pasado político. La raza degenera. En resumen, hemos ganado los de siempre. O sea, yo, alcalde. Yo, como alcalde vuestro que soy, os debo una explicación. Y esa explicación os la voy a dar porque os la debo. El diálogo, todo el día de arriba para abajo, sin parar quieto un minuto. ¿Era así con Joaquín? ¿Que no parabais? Que tengo hambre, hostia. Venga, come si tienes huevos. Come, cabrón. ¿Qué tiene este gazpacho? Tomate, pepino, pimiento. ¡Acelera, niño! Salgan del coche ahora mismo. ¿Qué coño haces? No te emociones, que vamos a ir a uno. A ver cómo os movéis. Perdón. Un memo mental melenudo musical, pero ya me encargaré yo de desmelenarlo. Tú eres satánico, ¿verdad? Sí, señor. Y de Carabanchel. ¿Sabes invocar al demonio? Yo soy Santimas, al que los antiguos llamaron el buen ladrón. ¡Oh! ¡Escucha tú! ¡Oh! ¡Hostia!
Komediaz gain publikoak ere asko maite duen beste genero bat, thrillerra dugu. Baliteke ikerketa baten inguruko gertakariak, giroa, larritasuna edo suspensea, ikuslentzat interesgarriagoa izatea enigma argitu eta hiltzailea norden jakitea baino. Thrillerrek hilketa bat argitzeaz gain, askoz ere gauza gehiago kontatzen digute. Eta hortaz hitz egitera dator gure hurrengo gonbidatua, Letizia Dolera. Gabon, bona nit. No se engañen. Ez engainatu zuen buruak, thrillerrak ez gaitu bakarrik eramaten misterio bat argitzera. Ikerketa batek eraman gaitzake ezagutu nahi ez genituen gauzak ezagutzera. Gure gizarteko egia inkomodoak edo gure estuasun guztiek lekua dute thriller batean. Itzail guztiak dute beren lekua thriller batean. Eta lagin bisa gure zinemaren historiako klasiko batzuk erakutsiko ditugu. Homicidio en primer grado. Toma. ¿Saben lo que he entendido? Dar un atraco a esta sucursal. ¡Manos arriba! ¡Arriba! Y esto no es un atraco. Y el que se va a rezar, que rece. Que os vais a ir juntitos para el otro barrio. Muy bien. ¿Qué te cita? Me llamo Ángela. Me van a matar. Garai batean, Espainian ekoitzetako fantasiazko eta beldurrezko zinema gailentzen zen auzoetako zinema aretoetan. Ikuslei esker, gaur egun berriz, genero honetako gero eta proposamen gehiago filmatzen dira. Egile filmak eta aldi berean popularrak, pertsona ugari haurtzaroan liluratu zituztenak. Adibidez, gure hurrengo gonbidatua. Paul Urquijo, euskal zuzendaria. Bueno, gabon guztioi, oroitzen dut txikitan ikusitako nire lehen pelikula. Recuerdo la primera película. Gogoratzen naiz txikitan ikusi nuen lehen filma, Jason eta Argonautak zen. Eta hor agertzen ziren eskeleto gerlari batzuk, eta nik pentsatzen nuen egiazkoak dira. Baina bai, egiazkoak ziren, magia zen eta zinema zen aldi berean. Generoak, zinemak eta fantasiak beti elkartuta joan dira hasiera bertatik. Sortze beretik, Ordu Txomonen segundoariz gain dugu ere bai. Eta genero horri esker, askatasun osoz sortzen ditugu egoera surrealista, beldurrezkoak. Eta baita ere, hitz egiten du giza arimaren beldur sakoneneaz. Ore bat da, gure herrialdeko generoaren ordezkari moduan datorren bideoa aurkeztea. Autore, zinema. Fantasiasko, zinema. Magoen, zinema. Eta euskal ipuinak amaitzen diren moduan, alabazan, oez bazan, sardadiak alabazan, eta proiekta dadila Donostiako zinemaldia.
vamos a enseñar a esos mierdas lo que es terrorismo. Os dije que traería las tinieblas y la maldición para todos nosotros. También necesito tus ojos. ¡Los voy a tener! Loa galarazten duten filmak edo gure munduaren barruan dauden beste batzutara bidaiatzekoak. Geure buruari buruzko galderak egiten dizkigute eta gerta daiteke erantzunak ematea beldur gehiago. Aurtengo zinemaldian, fantasiazko zinema ez da faltako. ابني كيف جينا ميمون أنا ما يوبي non t'as la bande s'il te plaît comme une personne comme une seule. Ikusle ugari erakartzen dituen generoko zinemaren errepasoa amaitzera goaz. Baina aurretik, Euskadin sortutako filmak gogoraraziko ditugu. Hemen, gure ezaugarri berezietako bat, generoen bategitea da. Gaur, pantailan irudi batzuetan ikusi ahal izan dugun bezala. Generoko egile zinema badago. Euskadin batez ere. Tienes una oportunidad. ¡Habla! No. Llevo 80 años siendo bueno. Ahora se ha acabado. Disculpe que les moleste a estas horas, pero ¿no habrán visto una mujer mayor vestida de negro con el pelo largo suelto? Mundua, unez-une aldatzen doa beti. Gelditu ezinik. Punterilla charra. Por el amor de Dios, es tu hija. No tengo hijos. Pasales, ¿tienes burro? Atraca, tía, atraca. Pásame un cuarto. Corta lo que es de primera calidad. ¿Y cómo es que se decidieron a picarse? Pues por pura economía, chica. Ya verán qué flash. ¡Pachi! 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 Ala kanten bi gorpu daude identifikatu gabe. 10 urte zegondean. ¡Mikel! ¡Gogoan zaitugu! ¡Mikel! ¡Gogoan zaitugu! Está repleta de tío. Asko estimatu behar zendun loreak izteko. Baserria ez da sekula banatuko. Inondik inora ez. Generoen fusioak maisulan asko ekarri ditu. Eta sekula ez gara nekatzen, haiek txalotzeaz eta berrikusteaz, gidoilariak, produktoreak eta zuzendari ausartak. Drama bezain zabala den genero bat beste zehatzago batzuekin fusionatu dutenak.
esate baterako soziala edo politikoa, jadanik aipatu ditugunak barne. Emaitza koktel erakargarri bada, gizakiaren alde ilun eta kompleksuena kombinatzen dituena, normalean hipokrita, itogarria eta ustela den ingurune batekin, eta genero hau azken batean ez da inoiz modaz pasatuko. Es una mierda. Yo jamás he sido capaz de unir más allá de 3 o 4 palabras. Yo soy un inventor de palabras. ¿Quién ha escrito esto? Porque esto no es así. Esto no es así. La hormiga esta es una hija de la gran puta y una especuladora. Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación yo lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Bajo la penumbra de un farol se dormirán todas las cosas que quedaron por decir. Se dormirán junto a las manillas de un reloj. ¡Wow! ¡Qué emocionante, por favor! Benetan emozionantea. Ez dakizuek, baina ni desiatzen nago hauetako film asko berriro ikusteko. Sinestezina da, baina badira historia batzuk inoiz hiltzen ez direnak, inoiz desagertzen ez direnak, eta betiko irauten dutenak, onerako edo txarrerako. Hain zuzen ere drama politiko, sozialak, gogorak hartzen digu eta kontzientziatzen gaitu, unkitu eta kezkatzen gaituzten gauza hori ez guztiez. Horregatik oso garrantzitsua da, horregatik bizirik iraun behar du, horregatik zinemaldiak erakutsi nahi du. ¿Quién eres? ¿Cómo te definirías? Normal. You don't work for us, you work with us. They reached an astronomical debt of 1 trillion. We know that if we are going to change politics, we need to create noise. La ciudad que estoy viendo no la reconozco. Estamos orgullosas de estar dando este paso. Los muertos están muertos, aunque no sepamos dónde están. Bada beste ritual zoragarri bat galdu egin daitekena zinemara joateari uzten badiogu. Hau da, diskidekin izaten ditugun eztabaidak edo bikotekidearekin film bat ikusi ondoren. Zer eskatzen diogu zinema on bati? Galdera deserosoak planteatzea. Eta
gure burua ere kuestionatzea. Kasu honetan gure epaimahai ofizialak eztabaidatuko du eta erabakiko du 8 egun luzeren ondoren ze film izango diren, egongo diren sarietuen artean. Badakigu batzutan kostatu egiten zaila komedia bat saritzea, edo beldurrezko film bat, Venezian sorpresa bat eman digute, orain dela egun batzuk. Niretzat ohore bada Donostiako Zinemaldiko 77. edizioaren epaimahai ofizialeko kideak aurkeztea. Barbara Leni antzezlea. Pablo Cruz ekoizlea. Mercedes Moran antzezlea. El productor Catril Shori ekoizlea. Lisabi Friedel argazki zuzendaria. Eta epaimahaiko presidente eta zuzendaria Neil Jordan. Aquí. Hola. Kaixo, Donostia, kaixo denoi. Niretzat ohore handia izan da epaimahai honen buru izatea Zinemaldian. Hemen nire lankide ditut, hain maite ditudanak, 5 lagun dauzkagu, guztira 6 gara. Eta datozen 10 egunetan, hainbat eta hainbat film ikusiko ditugu eta eztabaida izango dugu, erabakiko dugu gure artean zer esan nahi duen zinemak, eta niretzat oso sinplea da. Zinema esperientzia berezia da, ez ezagunekin batera, areto ilun batean esertzea da. Eta beste norbaiten ametsak pantalla batean ikusiz bizitzen da amets hori. Zoragarria da. Eta segurenik ez dugu esperientzia hori liburu bateko orrialdeen artean, oholtza gainean edo iPhone batean bizituko. Beraz, horixe egingo dugu Zinemaldiak dirauen bitartean. George Méliès ilargirako bidea hartu zunetik ona egin dugun horixe bera. Eta behar bada maieran, ez gara hain ezagun izango. Eskerrik asko. Estatu Batuetako filma Blackbird izenekoak inauguratuko du edizio honetako atal ofiziala. Protagonistak ditu Susan Sarandon eta Kate Winslet besteak beste. Eta historia drama familiar bada. Oso gai delikatua aukitzen duena, eutanasia. Eta zorionez gaur gauean gurekin dugu bere taldearen zati bat, parte bat. Roger Mitchell zuzendaria, David Bernardi ekoizlea eta Sam Neill antzezlea. Where's our mark? Right there. Okay. Buenas noches. Gabon. Como apasionado ciudadano europeo. Europako hiritar gisa saiatuko naiz espainolez hitz egiten. Es un gran honor. Niretzat ohore handia da, guretzat. Ohore handia da Blackbird gaur gauean aurkeztea. Benetan pozarren nago berriro ere Zinemaldi zoragarri honetara itzultzeko aukera izan dudalako. Munduko importanteena den Zinemaldi honetara. Eskerrik asko, Donostia. Ni saiatuko naiz nire euskara onenean hitz egiten. Urtean behin egindako aurkezpena Donostiako Zinemaldian eta hemen egoteak oso zoriontsu egiten gaitu. Eskerrik asko denoi. San Sebastian, I enjoyed Donostian izugarri gozatzen dut bertako hirian paseatzerakoan. Ederra da benetan Donostia. and I really hope you enjoy Eta espero dut gure filmarekin gozatuko duzuela zuek ere. Eskerrik asko.
Down, this way, yes. Hemos reivindicado el interés del cine. Beraz, genero zinemaren interesa reivindikatu dugu, ze garrantzitsua den zinemaldi batean egotea eta areto batean zinemaz gozatzea. Edo amets gaizto. Izan duzue denbora deigarriak iruditu zaizkizuen filmak apuntatzeko? Baina esku programarekin eta arkatz batekin mesedez ezagutzen garela. Mobilak gero, hemendik irtetean piztuko dituzue, eta nahi baduzue programazioan dagoen guztia ederki erakusten duen zinemaldiaren aplikazio zoragarria jetxi dezakezue. Hain menu zaporetsu honekin zaila izango baita platera aukeratzea. Goza itzazue, zinemaz beteta datozen 9 egun hauek. Hurrengo edizioan ikusiko dugu elkar, film gehiagorekin, gonbidatu gehiagorekin eta sorpresa askorekin. Etor zaitezte, zerrenda pasako duguta. Hasi da beraz Donostiako zinemaldiaren edizio berri bat. Eskerrik asko. Gabon!